Kasu ikasle maiteak, goazen 11. gaiko kausa eta ondorioekin. Eta gaurkoan, aztertuko duguna, frankismoa Euskadin izango da. Hazkunde ekonomikoa eta aldaketa sozialak. Lehenik, aipatuko dugu, frankismoa Euskal Herrian hogeta hamasei eta hogeta hamazazpi bitartean ezarri zela eta 75. urtera arte egongo zela. Hemen ikusten dugu nola 50. hamarkadaren amaieran egonkortze plan bat ezarri zen eta 60. hamarkadan garapen planak aurrera eraman ziren eta guzti honek autarkiarekin amaitzea eta hazkunde ekonomikoa ekarriko zuen kanpo inbertsioak erakarriz eta industria modernizatuz. Baina, Gerra Zibilaren ostean, 40. hamarkadan, Espainian autarkia ezarri zen, aurreko gaian ikusi genuen bezala, eta baita interbentzionismoa ere. Gogoratu behar dugu, nola, Gerra Zibilean Euskal Gobernuak erabaki zuen Euskal Industria ez suntzitzea. Eta orduan hori aprobetxatuko zuela frankismoak industria hori ardatz moduan autarkiak ekonomiaren hazkundea oztopatu zuen. Baina 50. hamarkadarako Euskal lurraldeetan hazkundea hasi egin zen. Eta sektore nagusiak izan ziren Bizkaian siderurgia, ontzigintza eta industria kimikoa eta Gipuzkoan makina erramenta eta metalurgia. Eta honek esportazioan hazkunde nabarmena ekarriko zuen. Nori egin zion onura guzti honek? Euskal oligarkiari, baina bien bitartean herriaren gehiengoa miseria gorrian bizi zen. Horrek zergatik, egoera oso zaila zelako langileentzako, soldatak baxuak ziren, lanbaldintzak gogorrak eta oinarrizko produktuen eskazia nabarmena zen. Horrek desberdintasun sozialak areagotu zituen. Bestalde, aipatu dugun industria jardueraren hazkundeak lan eskaintza handitu zuen eta hemen ikusten dugun bezala Euskal Herrira Espainiako puntu ezberdinetatik jendea etorriko zen eta immigrazio masibo horrek alde batetik populazioa izugarri handituko zuen eta beste alde batetik urbanizazio prozesu azkar bat ekarriko zuen. Euskadin, hazkundea 60. hamarkadatik 1973ko krisialdira arte luzatuko zen. Eta Euskal Herria Espainiako eremu industrializatu eta garatuenetariko bat bilakatuko zen Madril eta Kataluniarekin batera. Aurreko sektore berberak nagusitu ziren, lehen esan dugun bezala, siderurgia, metalurgia, ontzigintza, makina herramienta, baina garai honetan ere mugimendu kooperatibista indartuko zen. Hemen ikusten dugu Ulgor kooperatiba zein finantzatu zen laboral kutxaren bitartez eta ezin dugu ahaztu eroski bezalako kooperatiba bat ere sortuko zela gerora. Lehen esan dugun bezala, industrializazioak izugarrizko hazkunde demografikoa ekarriko zuen. Askotan, hemen ikusten dugun grafiko honetan bezala, erabat kontrola ezina. Eta honek, hiriak oso azkarraztea ekarri zuen inungo urbanizazio prozesurik gabe. Bestalde, gogoratu behar dugu, nola kontsumo ohiturak aldatu egin ziren eta klase ertainak gutxinaka sendotzen joango zen. Halare, ez zuen hazkunde ekonomikoak ez zuen erregimenean aldaketa politikorik ekarriko. Eta erregimenaren aurkako adierazpenak askotarikoak ziren. Bai, lan munduan, greben bitartez, naiz eta hauek debekatuta egon, eta baita ikasleriaren artean ere. Oposizio politikoa gutxinaka, bai klandestinitatean eta bai Espainia barruan ere indartzen joan zen eta gero eta babes handiagoa izaten hasi zen. Ezin dugu ahaztu ere, etak indarra hartu zuela eta nabarmendu behar dugu 1973. urtean Carrero Blanco erailko zutela. Carrero Blancoren erailketak erregimenaren barneko tentsioak eta krisia areagotu egin zuen eta hori gutxi balitz 73ko krisiarekin tentsio sozial eta politikoak gora egin zuen nabarmen eta frankismoaren erorketa ekarriko zuen Francoren heriotzarekin batera.